Hautezkundeen aurretik alderdi eta koalizio ezberdinetako hautagaiekin egiten ari garen elkarrizketa sortaren marruan, aste honetan Iruñeko udalerako zerrendaburua gonbidatzen ari gara. Gaur gure artean edurne egino sasiein medikuntzan lizentziaduna da, osasun publikoan espezialista, Nafarroako ospitaleko osasun kudeaketako teknikaria eta izquierda, ezkerra koalizioko zerrendaburua datozen lau urteetarako, hautezkundeetarako bintzat aurkeztu zara. Edurne, gunon eta ongi etorri. Gaixo gunon, ezkarrik asko. Iruñeko udaleko zinegotzia 2000 eta maikaz gerostik. Zergatik erabaki duzu, beste lau urterako zure buru aurkeztean?, e, bueno, nik uste e, bakarrik izan naizenez, gure koalizioak daukan zinegotzi bakarra, eta e, jendeak ez uste bezala e, zinegotziak lan izugarria egin behar dugu nik pen, ala pentsatzen dut behintzat, eta ala burutu dugu lau urte hauetan. Niretzako lehenbiziko urte terdia oso gogorra izan zen. Instituzio berri batean sartzen zara, eta han nola moldatzen diren, gauzak nola kudeatzen diren, amala aure are area ezberdin daude, zerbitzu pila bat, e, bueno, iri guztia kudeatzen duen instituzioa da. Eta nik ez nuke nahi hori beste norbaitei lan izugarri hori ustea. Orduan, lan hori erresteko, nik pentsatzen dut ere lau urtean ikasitakoa, lau urteko eskarmentuak asko sezin egotzi hobeagoa egiten zaitu, ez? Orduan, bueno, jarraitu beste lau urte horretan, saiatu ere, hauteskunde hauetan bat baina gehiago ateratzen, eta, bueno, bide hori errestu urrengo datorren entzat. Aldaketa Aldak behin eta barriro esan duzue beharrezkoa dela, uste duzu horrengoan bai gertalitekela ala pentsatu behar dugu, nik uste dut alden guzti, aldan guzti egin behar dugula, ama bostegun hauetan oso lango horra egin beharko dugu, haoskoa batez ere, nik uste dut jendeari erakutsi bat e, gure taldea izan dela lan gehien egin duena e, aparte zenbakiak hori hala saldu da estadizitekat eta hala eda. Bestaldetikan ere pentsatzen dut, bueno, ba, e, bi estremoen artean, ideologikoki identitatearen bi estremoen artean, naiz da txikiak izan behar beharrezkoa gera. Guk e, zabaltzen dugu hor tartean elkarbizitzaren eh konsientzia hori, elkar bizitzaren e, momentu hori. Beste batzuk ari dira nolabait zaiatzen, beren proiektua honditzen, beren proiektua inposatzen beste. Nik uste dut hori e, zineskoa dela, behin-behin goz ulertu behar dugu nafarroan eta iruñan pluralak gerala, identitate asko daudela eta elkar bizitza hori nolabait ikasi behar dugu eta eta lortu behar dugu, errespetoan. Ezinbestekoak zaretela elkarbizitzarako diozu, bai. baino zertan ez da ezkerra beste eh? zein da beste autagaitzekin duzuen aldea, zer da bere izten zaituztena? Hoxe, elkar bizitzaren e, objetiboa da gurea, errespetori lortzea, eta kontsentsoa lortzeko, Parlamentuan ala ikusi dugu, parlamentuan az, e, lan berri e, lege berriak sortu direnak izkerda eskerratik sortu dira eta izkerda eskerrak lortu du bai PSN etikan Bildurainoko kontsentsu hori, alde batetik PSNek e, egin bazuen iniziatiba hori edo Bilduk egin bazuen etzen kontsentsu hori lortuko ala uste dugu. Dena den, kontsentzu hori lortzetik aratago zuen proposamen propioak ere baditu zuen, bai. Dena den, aden, horietaz guztietaz e, gara, baino beste zeipai talderdi eta koaliziorekin indarrak batzen saiatu zarete? Bai, orainoan? bai ez dago besterik. Nik uste dut hori garbi ikusi dugula, ez? Nik bultzatu ditugun edo parte hartu dudadenen eunda irurogeita amar e, iniziatiba oroko osoko biltzkuran baino gehiago hoietan gehienak beste batzukin batera dira. Ez dago besterik, nik uste dut e, upene UPN minoria dela, baino minoria hori oso hurbil dago Eta beste guztiok oso e, atuta gaude botoetan, baino ez elkarlan eta e, beharrezkoa den jendeak guri begiratzen ari dan jende horrek guk elkartzea nahi du benetan beste gobernu mota bat egiteko, beste gauz batzuk egiteko upenek ez dituenak egiten. Ez? Eta hauteskundeen aurretik saiatu e, zailatu zarete beste zenbait agente politikorekin hitz egiten zuen hautagaitzak batzeko bai. nola izan da bai. prozesu hori gertatu Gure kasuan gure kasuan hiru aldiz lusatu diogu Podemosei eh? E, berria delako eta gure, guretik hurbilena delako. Nik uste dut e, tarte horretan, moldatu behar den tarte horretan garbi dago bilduk hasiera hasieratik esan zuen bera inorekin ez doala, gero abaiek ala esan zuen, PSNek ere bai, orduan gu gera e, Podemosekin eta eta izquierda eskerra izango litzake e, handitzeko e, e, tarte hori handitzeko e, modu bakarra. Podemosek estrategia elektoral bat oinarritu du, e, estatu guztian gainera, eta, bueno, e, zilegi du hori ala egitea, guk errespetatzen dugu, pentsatzen dugu ez duela lortuko hasieran e, pentsatzen zituen emaitzak, eta orduan, hogeita lauko gaurko hauteskunde hauetako ez dugun batzeko lan hori ez dugun egin hogeita bostetik aurrera jarraitu beharko dugu. Arantzadi, autagai zerrenda hiritar sortu berria ere aurkeztu da azken hilabete hauetan haiekin e, hitz egiteko paradi izan duzu e, eta bigarren galdera uste duzu zerrenda horrek kalte egin diezazuekela. Bai, hitz egin egin dugu, ez hori bakarrikan, beraien artetetikan lusatu naute ni hautagai mota beraiekin batera joateko lusapena egin diate. E, nik e, oso zuzena izan nahi dut gai honetan, lehen ere esan dut, zinegotziaren lana ez da pertsona baten bakarren lana. Taldea, nik atzetik daukaten talde osoa e, garrantzitsua da, eta talde oso horrekin jarraitu nahiko nuke proiektu zabalagau batean itz, e, lanean. Hori ez da posible izan arantzadik, inbeiek pertsonak nahi zituzten, e, eta os, parti, oizko partiduaren e, aurkako plana dute, orduan e, ez da posible izan batze hori, bueno, ba, ez dutelako nolabaitu lertzen guk bezala, batze horretan e, denokabitzen garala, ez bai partiduak, bai kolektiboak, bai elkarteak, bai pertsona individualak. Beraz, batzuei eta bestei ustizatekoa da, zatiketa honek e... kalteak ekartzea? Bai, nahi pena izugarria ematen dit, e... jendeak kalean, neri behintzat, egunero, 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 bat eta bestek esaten dira zer gaitik etzerate elkartzen. Zer gaitik etzerate elkartzen. Eta nik esaten diet, e... Partidoak goi mailan elkartzeko ere gizarteak berak elkartu behar du. Eta gure gizartean oso sakabanatuta gaude ere. Bai individualki, bai e, lantegietan, e, sindikatuen ez dagoen benetako auskura, austura horrek nik uste dut lan e, kaltea handia egiten duela. E, orduan, gizartean pertsonak bezala ere ikasi behar dugu elkartzen eta proiektu haman komunak egiten. Zergaitik? eskubia oso indartsua delako, poterea oso indartsua delako, eskubia poterean mantentzen duituen indarroiek oso oso indartsuak direlako. Eta guztion lana behar dugu, baita e, gizartean e, bultzatu behar du, eta aldaketa sortzen bada ere hor mantendu behar da. Nik uste dut ulertzen gizartea lasaitzea etxoiten gobernu aldaketa batek gauzak aldatuko dituenik, kaleko indarrari gabe, ez? Aldaketa, batek daki gertatuko den edo ez, orain arte, e, zenbakia babigiratuta, upn eta pp eskuinak izan du gehiengo osoa, malau zinegotzi, beste alderdi guztien artean, amairu botu... Ez da horrela, barkatu baino UPN-ek, PP-ekin amairu izan dituta besteok amalau. Dena den, hor... PCNek PSN-ek bai. alde batera egin du, gehienetan, bai eta oposizioarekin bai, bai, zenbaitetan, baino beste zenbaitetan... Nik e... uste dut hor kontra esan handi bat izan dela. karo gobernuan pSOe barzinarekin gobernatzen hasi zen. Orduan pixkat lastratu zuen udaleko historia. Orduan e, udaleko maioria hori sortzen zen UPN eta PPkin etzen nahiko PSN-eren apoioarekin. Gobernuan e, ez dabaidatu zirenean garbi ikusi da nola PSN-ek oposizioa aldera egin duen baino ez ditu e, zuen aukera bakarra alkate aldatzeko ez du eragin hori egin eta nik uste dut hori e, urteetan e, fallo hondia izan dela. Horrek ekarri du oposizioko talde guztien artean elkarlana sendotzea, baita bai. PSN barru. Bai, hala izan da. hala e, behar genuen gauzak aldatzeko eta gauzak batzuk aldatu ditugu, baino alkatetza aldatzeko kapaz ez gera izan pesenek ez duelako nahi izan. Eta uste duzu, aurrera begira, sozialistek eh, aldaketarako aukera baten aldeko apustu egineen luketela? Garbi esaten ari dira esetz, bildukin ez badute kontatzen, garbi esaten ari dira esetz. Nik uste dut, psn beti izan dugu frustrazio osoa, eta garbi izan behar dugu, eta eta botoa ematera joaten geraneak, ere garbi izan behar dugu. PSN ez dator e, gurekin bat aldaketa hori osatzeko behar beharrezko baldima da. Eta nik gehi esango nuke. Podemosek e, kapaz izango da hori egiteko edo Podemosen gain izango da ere aldaketaren porrota. Uste duzu Podemosek beste ferraz bat duela Madrilen oso indartsua eta hemen ere horrek eragina izan dezakela? Gar, egunero, egunero azaltzen ari dira. Nik ez dut hori e, asmatzen, egunero azaltzen ari da hori medio guztietan. Denaren, Podemos ez dago iruñeko udaletxerako zerrendetan? En bai, ez dago. Durne. Nik, di, e, e, es, diferentzitxo bat jartzen, ikusten dute, eh? mapan ze den hogeita bostean, e, gobernu parlamentuan eta iruñan. Nik dut iruñan, posibleago izango te den aldaketa hori. Eta alkatea bertzalea izanen da, aldaketa horretan. Hori, ba, bueno, bak provokazio bezala egin dala, e, bueno, alkatetza gabeko e, udala, ez? Zer esan nahi dut horrekin? gutxienez hiru talde edo gehiago elkartu beharko gera aldaketa hori sustatzeko. Egin dezagun programa bat. Zertarako nahi dugu aldaketa hori? Jendea zer espero du aldaketa horretaz? Bakoitzaren proiektuan e, e, burrokan astea, nork bosteun boto gehiago ditun edo gutxiago alkatea izateko, alkateak ez ditu hainbesteko e, ez dakit, e, kompetentziarik ere, zan nahi dut, askenean figura bat da, ez? Egin dezagun elkarlan hori, egin dezagun ekipo bat, eta benetan aman komuneko programa bat sortu dezagun, eta gainera gaur tikan, hogeita laura itxoin gabe, esan, esan dezagun, bakoitzak bere kanpainan jendeari, zer diren gure prioritateak eta zeinekin elkartzen geren prioritate horiek aurrera ateratzeko. Edurnekin, no, Iruñeko udalerako Ezkerra Koalizioko zerrenda ari gara izketan, orain arte, e, aurrera behira dituzuen asmoak ere, eta lehentasunak nabarmendu dizkiguzu gainetik bada ere, baina gehiago zehaztea, nahiko nuke ez da bai. e, alde batetik e, diozue jendearen arazo larrienak jorratzeko unea dela ez da bai. e, zin dira oinarrizko behar horiek eta nola azetzen dira posible da uh -huh, bai e, azteko etxe bizitzak nik uste dut e, handiena hundiena hauetan izan dela nik izan nintzen lehenbizikoa e, osoko bilkurara emanuena udalak dituen, berak dituen etxebizitza utzarekin zeregin behar den. Milioi bat euro urtero-urtero ipini eta denak lau urtetan konpondu eta zerbitzuan jarri. Ze gertatu da, lau urtetan amairu etxebizitza bakarri jarri dituzte, eta honda laro gehi ditu udalak. Eta amairu horiek, nahiz da konbenioa egin e, e, entitate pribatu batek kudeatzeko eta jendeari emateko gaur egun oraindik utzak daude. Porrota izugarria. Beste bat, e, bankuetxeak etxe bizitza dituzte. Ez bakarrik etxe bizitzak lokalak ere bai utzak. Ikusten ditugu, e, auso guztietan mendilorrin, bi lokal daude lakaisak dituena, izugarri handiak eta mendilorriko jende gazteak ez du nun elkartu, nun lanik egin, nun kalean daude irumila eta gazte eta ume emezortzi urtetik berakoak. Nik uste dut horrei aldaketa izugarri eman batzaioa eta gainera oso erresa dala oso arresa da. Jendeak, e, bueno, e, umeari eta gaztetxoei programa bat egin behar da. Hainbat, e, atzo, doni, atzo, zanduzelaien egon nintzen, eta zanduzelaiko eskolak, luzatu zigun, e, zinegotzi guztiei, e, e, eskutitz bat, esan ez. Eun, dairurogeita beratzi, aur dituzte, eskolan jateko bekarekin. Ume hoiek gozaldu gabe joaten dira. Eta gume horiek, askenean gobernuak hala erabekidulako ez dute et, e, eskolan baskaltzen. Beka, azte askeneetarako ez dagoelako. asteburuetarako buruetarako ere ez, oporregunetarako ere ez. Iruñan nahiko diruduigu denon artean prioritate hori jartzeko eta ez dela aurrik egon gauzerik pasatzen duenik. Hori udalan esaten dutenenik demagoga esaten didate. Zergaitik ez dutelako hori ikusi nahi eta ikusi beharrezkoa da. Orduan, Gorregatikan gure lehentasuna etxe bizitzak, gozerik ez, noski, e, argindarrarik e, beharrezkoa da, e, berotzeko e, neguan beharrezkoa da, gauz guztiak lehen tasunez jarri behar dira. Gero ere, ustelkeriaren aurka zenbait proposamen egiten dituzu ezein? Bai, e, oizkoak duela laurten genuen ere gere, kargo publiko bakarra pertsonako, soldata bakarra pertsonako, oso arraxa ulertzen da. Eh? E, parlamentura joaten batzera ez dakit zenbat alkate daude eta gainera parlamentariak nik ez dut ulertzen. Nola izan daiteken herri bateko alkatea eta parlamentaria eta bi soldata kobratu. Lanetik ere oso saia da bilan hoiek egitea. Bueno, ba, hortik zuzena, ez? Aparte hortatikan an e, gardentasun BTBTkoa. Bete Udalak erantzun behar dio edo zein iritarrek eskatzen duen informazioari zuzenean eta bere Eta hori ez da egiten. Gustu utor e, aldaketa izugarria egon behar duela, ez? Eta bestalde batetik, e, behin eta barriroa nabarmentzen no, duzu iruine asko zabaldu dela azken urteotan eta barne aldera begiratzeko unea dela, ezta. Zer bai. neurri proposatzen dituzu, e? Eh? Iri bai. bat lortzeko? Bai. Nik uste dut, hausoak lehen hausoetan bizi ginen. Eh? E, poteatzera ere hausoetara joaten ginen. Eta orain, alde zarrada da denetarako berdin da vuelta ciclista edo berdin da juebitxo eta eta auzoak hiltzen ari dira edo berdin da San Ferminak niko goratzen nahi San Ferminetan auzoetan nabartzen nabarmentzen zela bueno ma, hori da auzoak berriro berpistu berriro beren beharrak eta beren e, inbertsio txikiak egin behar direnak beraien artean ere erabaki eta ara zuzendu udalak eta utzi proiektu ikaragarri handi hauek eta E txiki asko egin, jende txiki, jende txiki askorentzako. Pasaden legealdian, e, zuk egindako proposamenen batek aurrera egin badu, zein bai. izan da eta zein, zein ze, sentitzen zara harro. Bai, nik hiru e, daude oso harro sentitzen naizenak eta bat penagaz ez dugula lortu asken emong momentuan. Esango dizut, Memoria Historikoarenak eh? E, udalaren sarreran badago orain plaka bat hango sinegotziak eta eta lankideak hil zituztenak hogeita maseian. Buelta Kastillon ere badago, olako memoria egiteko zea bat, eta batez ere hilerrian, e, eta zer gaitik esaten du batez ere, ba, horrek hogeita saspi boto izan zituelako, zinegozi guztiek. Nik uste dut, bidea ireki digula, elkar bizitza horrentzako eta memoriarentzako bidea ireki dugula. Bigarrena, e, irian, emakumeen presentzia paisaian. Eh? Hainbat leku, hainbat kale, hainbat eraikin eh, emakume garrantzitsua izan garrantziak izan diren izan direnak hiriarentzako haien izenarekin jarri. Hori bideratzen ari gera. Eta hirugarrena, eh hiru eskola aurreskola pribatuak kudeak eta publikora ekarri batez ere, lehenbiziko er, e, horren eragina lehenbizikoa izan da, berrogei eta langilek, beren soldata iaia euneko berrogei igo dituela e, udalekoakin konparatzen. Euskarari erreparatuko diogun, eba atzera edo aurrera egin dugu lau urte hauetan gure hizkuntzari daokionez iruineko udalean? Nik uste dut naiz da ordenantza aldatu, aldaketa txiki hori izan paisaian ere euskara lortzeko, ez du ez gerala kapaz izan horretarako bai benetan beste gobernu bat behar delako. Zergaitik, ba, e, UPNek ez duelako ulertzen hori eta hainbat traba jartzen ditu behin da behingoz. Nik uste dut Iruña eh bi hizkuntzak behar dituela, oroz, zerbitzu guztietan, paisai guztietan, eta hori lortzeko bai benetan beste gobernu bat behar dugula. Beste gobernu bat, lortuko dugu beste gobernu bat e, parlamentuan ere? Bai, nik e, e, mesu hori eman behar dugu ama hauetan, eta mesu horrekin batera nik uste dut jendeari izan behar zaiola oso saia dugula, eta benetan e, e, lana, bana-banako lana egin behar dugula. Hainbat jende dago etzaioela jola, ez duela ulertzen politikan e, zuzenki botori emateak daukan garrantzia eta e, batez ere gero eskesatzeko, jende asko eta asko dago ez dela boskatzera joaten, baina gero kexatzen da, gauza gaizki daudelako, bueno, gure esku dago. Eh? Azken lagurteotako e, Udalaren eta Enrique mailaren lanaz, e, titular batean, eskatuko banizu, hitz batean, laburtzeko, bai. zer egin du eta zer ez egin udalo egunnek? E, nik uste dut, eh, Enrique Maia porrota izugarria izan dela. Zergaitik, itxuras asko ere urbilagoa somatzen da pertsona, ez? Barzinarekin konparatuz. Ez dut, barrera hori esan ez, bueno, ni naiz, ez? Ez du hori, baina benetan oso gaizki aholkatuta egonda ingurukoetan, eta bere eskarmentu falta politikan e, nabari izan zaio izugarri. Ez du liort, inungo lider gortasunik izan, eta ez du ezer egin E bere upeneren e, kanpotik ulertze, e, jendeari hurbiltzeko, e, elkar bizitza hori lortzeko ezer, bera jarraitu du berdin berdin barzinaren e, e, proiektu beri bera naizta dirurik ez izan hori bultzatzen, ez? Jarraitzen du proiektu handiak esaten, bai San Fermietako museo hori etzaio nahiko 6 milioi euro zulora sartu eta horrekin jarraitzen du, en fin, bere asuntoa da iria eta ez pertsonak askotan esaten diote. Eh? Iruñeko udalerako izquierda ezkerra koalizioko zerrenda buru edurne egino gure artean izan dugu. Mila eskera eta ongi joan dadila. Ezkerik asko. Hau